Lekitoko kaleetan argiteria berrizteko lizitazio berria ireki da. Santo Tomas azokan postua jartzeko eskaera epea irekita. Asteburu honetan, Katubaltzeguna, Euskaraldia eta Behobia Donostiara joateko autobusa. Gurasoentzako formakuntza saioak eta zaintzari buruzko prestakuntza etorkinentzat. Asteburuan ere giro aldakorrarekin jarraituko dugu. Lekitoko hainbat gunetan argiteri publikoa berrizten jarraitzeko lizitazioa martxan jarri du udalak. Erabiltzen den energiari ahalik eta eraginkortasun handiena ateratzeko helburuarekin, kaleetako argiteria egokituko da faroletan LED sistema berria jarriz. Aurreko hilabeteetan herriko hainbat puntutan berriztu zen argiteria, eta orain Dendari, Abaroa, Gerrikabeitia, Pascual Abaroa, Beko kalea, Santo Domingo, Valentín Berriotxoa, Antonio María Claret, San Cristóbal Plaza, Gamarra Plaza, Elizatea eta Santa Elena kaleen txanda izango da. Hauetan erabiltzen den energia txikitzea eta berriztagarria izatea bilatuko da. Horretarako lizitazio berria, azaroaren 26ko eguerdiko ordubiak arte egongo da irekita. Lanak otsailean hasiko dira, eta 4 hilabeteko iraupena izatea aurre ikusten da. Lekitoko udalak, Lea Artibai landa garapenerako elkartearen laguntzaz, Santo Tomas azoka ospatuko du abenduaren 21ean. Urtero bezala, ohiko azokaz gain, eskualdeko etxe abereen erakusketa ere egongo da ikusgai. Hori horrela, azokan egongo diren salmenta edo erakusketa postuak jartzeko eskaera epea ireki eginda. Aurtengo urtean, 32 postu jarri duguz, Santo Tomas nekazaritza azoka ospatzeko. Izen emati ere zabalduta dekogu, izen emate hau azaroaren 16an itxiko dugu, eta puntatzeko 9-4-6-2-3-11 telefonoan, edo Lea Artibai, abildua leaartibai.org helbide elektronikoan eman daiteke. Azokaren helburu nagusia Lea Artibai eskualdeko lehen arloko nekazaritzako eta abeltzaintzako ekoizleen lana sustatzea da, eta aldi berean haien produktuen kontsumoa bultzatzea. Zapatu honetan, euskal mitologian oinarritutako Katubaltzeguna ospatuko da. Katubaltza ondela 15 urte sortu zen, eta gure asmoa zen hasiera baten Domu Santutan euskal mitologia zerrekusizia eukan, zer ospatu eta hortik urte ban Katubaltza. Goizeko 11 erdietatik hasita, aikila txiki eta zaletsuak elkarteen eta udalaren eskutik, ekintza ugari izango ditugu herrian zehar. Urtero lez modura hasiko da Limoneruan, eguerdiko 12an txupinazo handi bateaz. Egongo da 11etako bat egongo da parte-hartzaileen guztien artean, eta gero egia da goizian ziarre beste ekintza batzuk dagoz, musikoirua dagoz, tekitera dagoz, arpisa pintxatekoa dagoz, dumotzape bai. Baina egun ez da maitzen hor, gero arratzaldian beba daukagoz beste ekintza batzuk, eta dagoz antzerki jaumientzako, txokolatadia plazan, dantzak, eta eguneko programazioa maila imoteko da, susko zesena zamaitxuko da. Eta oraindik gehiago nahi baduzue, iluntze aldera, uztai taldea egongo da kaleri kale giroa alaitzen. Beraz, prestatu zuen mozorroak eta etorri Katubaltzeguna ospatzera. Asteburu honetan ere, Euskaraldia protagonista izango dugu. Bihar, Nerea Ibarzabal bertsolari eta kazetariaren eskutik, Euskara salbu ikusi arte berbaldia egingo da arratsaldeko 7etan Azkue aretoan. Domekan berriz, aho bizi eta belarri prest, txapa banaketa eta sorpresak izango ditugu eguerdiko ordu batetan eskolapean edo, euria egiten badu, ikusgarri zineman. Eta bukatzeko, Domekan Behobia Donostia lasterketa ospatuko da, eta udalak eta Amandarri triatloi taldeak joan etorriko autobus berezia jarriko dute. Oraindik izena eman ez baduzue, bihar izango duzue azken aukera kiroldegiko harreran. Ohikoa da,
gaur eguneko gurasoen ahotik, haien seme alaben inguruko kezkak entzutea, ezin dut beraiekin edota nahi dutena egiten dute, bezalako esaldiekin. Gai hau lantzeko, 0 eta 6 urte bitarteko seme alabak dituzten gurasoei bideratutako 12 saio antolatu dituzte udalak eta ediren elkarteak. Saio hauen bidez, herritarrek gaur egun guraso izatea burua usteaz hausnartzeko lekua bihurtuko dira. Izena emateko azken eguna azaroaren 19 izango da. Bestalde, menpekotasun egoeran dauden pertsonen zaintzari buruzko prestakuntza saioak ere egingo dira Lekitoko etorkinei bideratuta. Pertsona nagusiak zaintzeko baliabide eta ezagupenak ematea da helburu nagusia, eta euskarazko formakuntza berezi bat ere eskainiko zaie. Udala eta Bizitzen Fundazioak antolatuta, saioak azaroaren 13an hasiko dira eta urtarrilera bitartean iraungo dute. Formakuntza hauetan izena emateko deitu udaletxera 944-603-4100 zenbakira, edota gizarte zerbitzuetara hurbildu. ¿Cuál es la letra? ¿Listo, Freddy? Bohemian Rhapsody. Tienes que calmarte, Freddy. Queen rock musika talde mitikoaren buru eta abeslari nagusia izan zen Freddie Mercuryren Rami Malek bizitza azaltzen da pelikulan, bai eta bere taldekideekin izan zuen harremana ere. Taldearen Bohemian Rhapsody abesti ezagunaren izenburutik hartzen du pelikulak izena. Eres una leyenda, Fred. Todos lo somos. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur giro lasaia izan dugu. Goizean zeruan ostarteak eta hodeiak tartekatu dira, baina ez dugu euririk izan. Arratsaldeak aurrera egin duen heinean, zerua estali da eta euritara jo du, bereziki egunaren amaieran. Barikuan goizeko lehen orduetan, zertxobait busti dezake, baina orduak aurrera eginala, hodeitza saretu egingo da. Arratsalde gauetik aurrera ordea, zerua lainotu egingo da, euria egingo du, eta haizea nabarmen indartuko da ufada gogorrekin. Adi itsasoan 3 eta 4 metroko olatuak espero ditugu eta Zabatu goizean zerua goibel agertuko da eta euria egingo du. Arratsaldeak aurrera eginala, hodeitza saretzen joango da eta erabat atertuko du. Domeka goizetik zerua nahiko estalita izango dugu, eguzki uneekin arratsaldean behe-hodeiak ugaritu eta euria itzuliko da. Astea euriarekin hasiko dugu, baina badirudi asteartetik aurrera giro lehorra itzuliko dela, luzerako gainera.